Gardenen falta da hemen, goratu Adan Jeitzek hor segitzen duela. Lasterketa buruan Maika 3 etapa garaipen ditu Frantziako Turrean. Horren 2 urteko ekitalian 2 irabazi zituen. Iaz Pirinioetan irabazi zuen, Koteleten. Aurten Poloniako txapelketa besterik ez dauka bere palmaresean. Eta azkenean Reichenbachek salkepen nagusien ere postu datu. Hainbesteko aurrerapenik ez. 10. postu ere oso urrutik gelditu. Erdira etorri da. Musebe galde erdira etorri da. Garbizegoen. 8 minuturekin hasi dira aldapa igotzen. Eta jetxera lehorren egiteko behau, Eta eman beharrekoa, eta bai. Ez da hau lehen ikusi dugun postura aerodinamikoan jarri eta jeisteko egoera. Hemen bihurgune asko dago, arriskutsu xamarra eta oso erne ibili beharrekoa. Eta harrapatu egingo dute. Harrapatu egingo du Pantanok harrapatu egingo du Maika berriro. Ordu. Jarlinson Pantano, hemen ala ez esango du. Pentsa Pantanola jaisten den, Reichenbachek eta pasa egin dute eta goitiperakoan zer egin duen Kolonbiarrak, Kolonbiarrak igotzaile ona da. Etxitzailea aparte. Abiadura polita duena eta aldapa bera Suitzan ere ikusi genuen. Nola modatzen den. Eta begiran zer egin duen. Orain Larri Maika oikusita. Orain, bien artean zalantzan hasiko dira, eta abantaila hauek izango dute. Reichenbachek eta Willermosek. 8 kilometro geratzen dira oraindik. Pantano, pasada. Eskaini dio gurpila Maikari. Pantanok bere buruan engan konfiantza duka esprintan ailegatuta ere. Zehatzean, 28 segundu. Ondo konpontzen baldin badira, ailegatzeko moduko tartea da, alde handiarekin gainera. Indarrez ere, ez dira gutxiago eta. Baina orain ordeka dago eta ondo konpondu behar da. Kolonbiarrak Quintanarekin izan ez duten poza izango dute gaur eskuidatu ezkero Pantanorekin. Eta Pantano poza dira zizalea da gainera. Behirotu beharrean egon zen Suitzeko itzuliko azkeneko etapa irabazi zuenean. Eta gaur eskuidoan irabazten badu, sabiagan entzungo ditugu. Familia Jainkoa eta gainerakoak. Reichenbach eta Willermoz 3. eta 4. posturako oraingoz. Hau da lasterketa burua, eguneko iesaldian gogoratu 30 lagun izan dira, Begran Kolombierren maila bereziko aurreneko igoeran sakabanatu da erabat iesaldia, eta geroztik aldaketa batzuk izan dira. Maika izan da buruan bakarrik azken mendatean, jetxiran Pantanok harrapatu du, eta hor diroain biak elkarrekin, etapa azken 7 kilometroetan sartuta, hemen Clement dabil, Steve Clement, hau ere iesaldian ibili da, Pantanoren taldekidea. Ia Megiru izan ditu iesaldian, lehen aipatu dugu, Horika Giru sartu zituen egunean, Matthewsekin errematatu zuela, ara tokatzen da. Aukera hor dauka Pantanok. Nieber hori da, Mikel Nieber hori da, jetxieran. Minik ez duen. Ja. Hortxe Mikel Niebean eskubitara. Hortxe dago Mikel, ez du. Itxura batean behintzatez, zuti dago eta jarraitzeko asmotan. Maika atera den bihurgune bera dela uste dut. Lehen esan dugu itxua dela, oso ezkutuan dago bere okerdurarik handiena. Tinkof eta Iam. Tinkof bigarepen baditu. Saganenak biak. Iamek ez du garepenek. Agur urtean da, talde suitzarra, eluke txarra. Agur urtean Turrean etapa bat irabaztea. Eta Pantano berak ere, kontrato berriari begira. Bai, alde derrekoa. Suitzan eta Turrean etapa garipen bat aurkeztuta, mai gainen jarrita hor 0 bat gehiago behar bada jarri egin beharko lukete. 0 bat ez dakit, baina zenbakiek gora egingo lukete behintzat. Eta merezita gainera. Suitzan etapa irabazita, Turrean irabazten badu. Merezita dauka. Kontrato on bat. Jarlinson Pantanok. Elkarrekin erdi eztabaidan hasi direla uste dut hor.
Hemen ondo konpondu behar daukate, zeren ordekan abiadura handi honetan beraiek moteltzen baldin badira. Eta atzeko lanea jarraitzen baldin badute, arrisku handia daukate, Txandamatetan jarraitzen dute, baina elkarri asko ari dira hizketan. Ez gutxi eta pedalkolpe asko eman behar da, bide egiteko. Pantano giazko turrean 3 ihesaldi harrapatu zituen. Eta 3 Alpeetan izan ziren. 5 helmugara. Azken kilometroan sartutakoan izango dira urduritasunak eta zer egin noiz hasi esprinta. Lehen leku hartu, atzetik izaten dena beti abantaila izaten du. Itxura baten Pantano bizkorragoa da, ez da? Hala esan daiteke. Emaitzak hor daude eta emaitzek hori diote. Pantano azkarragoa dela orain gaur. Zein izango den, laster argituko digute. Atzean ere movimentua dago, berriro Bardet. Bardet, berriz ere. Eta Valverde... Valverderekin. Zazetik Pauls, Frun, Porte... Valverde ez Nairo. Valverde. Bai. Itxera bukatu dute. Joaquin Rodríguez hemen. Oliveira. Izan duten gizona, Portugaldarra errojupego saio harrigarri egin zuena. Hemen lasterketa burua. Lauko pankartapean. Reichenbach eta Villermoz. Ez dira parte. Maikak bizari lortuko ditu gaurko iesaldiari esker. Hoiek seguru ditu lehiak horrenaren saria berarentzat izango da. Eta mendiko maiota ere bai. Orain ikusi egin behar hori garaipenarekin biribiltzen duen. Aimar Zubeldi harrapatzen ari dira orain Frunen taldeko txirrendularia. Adan jaitzek azkenean, komeri eutxe egin dio. Pasa egin dio. Eutxe egin dio. Hor, Bangarderen erori da sailkapeneko 10 aurreneko postutatik. Bangarderen. Egia da, azken egunetan igotzerakoan, mendietan egin duten lanean, egunero zerbait galtzen ari zela. Eta gaur ere, joera horrek jarraipena izan du. Eta taldekako sailkapenen ere eragina izan dezake horrek. BMC da taldeka liderra, baina aurrean gizon bakarra dauka, Richie Porte. BMC eta bigarren Movistar. Bai. 2 minutu erdira. Hirugarren Sky. Agian 2 minutu terdi horiek ez ditu galduko gaur, taldekako horretan, Bangarderen agian 2 minutu terdi baino lehenago sartu daiteke, baina hirugarren gizona ez dakigu non datorren, eta hor iruditu Movistarrek. Eta horrengo Sky da, talde gauza ikapena eta Sky ere birekin da. Hogei segundo besterik ez daude, buruaren eta buruaren gandik gertuen den bikotearen artean, 20 segundo. Aurren akordiorik ez bada, Aimarremen. Sartu egingo diratzekoak. Talde nagusiaren buruan jarrita Usurbildarra. Molemarekin hitz egin du eta esan dio Molemari, tiratzen jartzen nahi alduk, baiezko esan dio nonbait eta aurrera pasada. Behar handirik ez daukate. Alako sendotasun bat erakusten du Molemak duen bigarren postuaren konfiantzan. Hor Reichenbach gerturatuko denare zer gutxi da eta Molemarentzat ez litzateke inondik inorare arazoa. 2 kilometro. Pantano eta Maika, 2 kilometro. Hauek segundora izan dira atzeko biak hiruko pankartapean. Sprint hasi arte ados jarri eta ondo konpondu behar dute. Bestela, bestela sartzeko arriskuan dira. Aurrekoak, gaizki konpontzen hasten baldin badira eta sestra ondi xamarra antolatzen baldin badute hauek sartu egingo dira. Baina uste dut, egin beharko luketela hori saiesteko bidea. Azken 500 metroak arte lanea jarraitzen baldin badute, garaipena bikote honen ganegon. 17 segundo.
3 segundo jandizkio beraz. Lanean jarrituta, ailegatu egin behar dute. Eta horrengo pankarta azkeneko dute. Baina azken kilometro ikusi eta 10 segunduko tarte badute ailegatuko dira. Zaldia guztiz geldituko. Akatxikera garria litzateke hori. Errelebo oso luzea Maika, Oso errelebo. Laguntza eske orain. Bai. Pasate esaten ez da jo. Azken kilometroan sartu da. Azken kilometroan sartutakoan. Eta hemen dira hauek. Uko egingo di aurkoi Jarlison Pantanok. Eta hor sortuko da. Hor motelduko dute ritmoa. Hala ere, daukaten aldearekin ematen du iritsiko direla. Hau da arazoa, Horrela gelditzen espadira gaintzat. Hau da arazoa, Eta eritzateke aurreneko izango. Hau da arazoa, guztiz gelditzea da arazoa. Da biltzala erne. Hau 500 metro egitea, ados, baina azken kilometroan sartu eta bere alasi dire egiten, Eta begira, begi biztan dituzte. Eta hauek jo eta jor jarraituko dute. Hemen ere Reichenbach pasatzeko eskatzen ari zaio. Bilermozi. Pantano eta Maika. Kolombiara eta Poloniarra. Kilometro erdi orain. Urduritasuna orain. Bai, 500 metro. 500 metro. Lareun. Bueno, hemen behar du garaipenak. Ezinen azkarrena. Pantano bizia da. Maikak abantaila dauka, atzetik dago. Abiatu da Maika. Ordoa Maika. Gurpil hartu dio, oso luze oraindik. Gurpil hartu dio, indarra badu aurreratu dezake. Bai, Pantanok aurreratuko du. Pantanok aurreratuko du. Jarlinson Pantano Kolombiararentzat kilozko etapa. Iesaldiarentzat. Pantano, denboraldiko bigarna. Maika bigarren. Eta 5 segundora. Seira, Bilermoz eta Reichenbach. Pantano lehen urtean 3. postuan salkatu zen. Ruben Plazak irabazteako egunean. Gapen. Ala Filip. Pauwels eta Rogolan. Etapa egin du Ala Filipek. Pauwels eta Roland. Etapa egin du gaztea. Erori edo izan ez palu garaipenerako hautagaia zen. Pantano, Kolombiarra. Garaile kilozko etapan. 15. etapa turrekoa. Ian Saiklinentzat. Denboraldi egin du. Bai horixe hilabetean, denboraldi egin. Zakarin Navarrorekin. Etapa, hasiera esan dugu moduan, etapa garaipenaren lehia 1000 aldiz ikusgarriago izan da, salkapen nagusikoa baina. Salkapen nagusian ahalegintxo bat, Astanak egin du, eta hori txalotzekoa da. Baina almenik ez da izan, eta horren beste ez ezer ezean gelditu da. Almena falta da, salkapen nagusia gehiago astintzeko. Almena. Dani Navarrok. Besti esaldi arrakastatxu bat, eta postu narekin bai, garapenarekin ez. Hoi gaur ere. Zaski, Durasek eta Slakta. Hogeita 10 lagun ibili dira eta nola sakabanatu, Bi. Taldetxo bat, Bizpairu, orain beste 3. Pantano Giazturra. 19. bukatu zuen. Ez da irabaztea, Pantano. Suitzan irabazi aurreko garaipena Kolombiako bueltakoa zuen, 2011an irabaztakoa. 2010an etorkizun aventuran 3. egin zuen. Etapa nolakoa izan den kontutan hartuta, 36 gorako kilometro orduko abiadura ez da bat ere txarra. Ez. Martzu heldiak ere postu batzuk. Urrutira, baina postu batzuk aurreratu egin ditu gaur salkapen nagusian. Espaldian ikusi gabe geunden lekuan, ageri zaigu gaur Aimar. Iesaldia meta sartuta. Poza ematen du. Iesaldia harrapatu eta gero talde nagusiaren buruan jarrita. Lanean. Zerbait. Aimar.
Horatu niebe, jetxiran erori egin dela, horregatik ez datorrela talde honetan hemen izan baita azken igoeran. 3 minutu pasatxora azkena. Jarrinson Pantano. Merci Damien, nous sommes vers le podium protocolaire, on va attendre évidemment quelques instants encore, le temps que l'ensemble des personnalités du côté collectivité territoriale et partenaires nous rejoignent, alors que Christian Prudhomme vient de rejoindre justement ce podium protocolaire accompagné de Damien Abad, le député et président du conseil départemental de l'Ain, une étape 100%, le maire de Bourg-en-Bresse, Jean-François Debat nous a également rejoint, en tout cas voilà, quelle belle arrivée pour cette grande première. Taldea bera ere garaipen premia handian zen. Talde suitzarrak garaipen batzuk bazituen, baina gizon honek eman dizken mailak horik ez. Arkoa demoratuko amairu garrana du, saiklinek. Demoratuko handiena. Pour ce deuxième passage sur la ligne,